Xavier, beira. Behin sartuta ikastaroan, vale? Foroak agertzen dira olako ikurruneaz. Vale? Hemen da aurkezpenak eta espektatibak azaltzeko foroa. Orduan, sartzen zara barrura, eta hemen agertzen dira beste guztien edo indako aurkezpena, eta bere aurkezpena ikusi ondoren edo nik edo beste batek egindako komentarioak edo baten batek arazoak izan baditu zure moduan txertatzeko bideoa, aurkezpen bat egin dago hemen esanez ez zuela topaten modua, eta gero, berai neu pasa bideotxo bat, eta horan ibili gara, vale? Zuk zer egin behar duzu? Añadir un nuevo tema de discusión. Klikatzen duzu berton, ipinen duzu nire aurkezpena eta Xavier, edo nahi duzun tituloa, eta hemen, mensaje barruan, ipintzen duzu, nire aurkezpena. Vale? Eta linkatzen duzu. Hauze, zure drivean dagoen artxibo horren URL-arekin. Insertaremon, eta ja agertuko da. Bakarrik, zein behar dugu, bakizu, drivean ditugun dokumentuak, partekatzen ditugunean, nahi balin badugu ikusgai egotia danontzat, ipini behar dugula publiko edo gutxienez URL-a daukon edonok, linka daukon edonok ikusteko moduan ipini. Hori izaten da, pizkat egiten edo egin behar dana. Badago bideotxo bat, bidaliko zut, edo beste, nori indotzat. Behin hemen eta nahi bozu bortatatzen dut, hemen agertzen dira zintxo gaur zen, bai? Aurkezpenak eta espektatibak. Klikatzen dugu hemen, izaten dago urteteko, bai? Uste dut saioari, ez dakitaren lehenengo berak bi saiak ere egin dauz, hemen dago bideotxoa. Vale? Vale? Bueno. Orduan, ea honekin nahiko daukasun hasteko forotan sartzen eta, imagina, sartzen zara eta nahi dutzazu oneri zeo zer esan, hemen responderemon. Edo, hau eta nik esan dakoaren atzetik nahi bauzu lotu zeo zer, responder eta idazten duzu. Ikastaroan zehar, gehien ingo duguna izango da foroetan ibiltzea komentarioak ipintzen edo topaten duguna edo pentsatzen duguna laguntzeko edo eskatzeko laguntza, hortik ibiliko gara denbora guztia. Bidaliko dut euse bideotxoa, gehi hemen dagoena txertauta, zeuke ikusteko.